Hombre, nik egin dezun galdera retoriko bati erantzuten hasiko nintzateke, galdetu ezu, baina dedikatuko gara kontrolatzera, 4.500 kontratu, modu exhaustibo batean, bakarrik direnean kontratatutakoaren 8%? Pues hombre, bai, hori da zure lana. Hori da zure lana, gure ustez. Kontratu guztiak aztertzea eta modu exhaustibo batean kontrolatzea. Gainera, oker ez banago, eta bestela zuzendu nazazu inportaz bazaizu, 8% esan dezu bakarrik administrazio orokorrak egindako kontratuen ingurukoa, ezta? Beraz, hor, kopuru horretan ez lirateke sartuko organismo autonomoak eta bestelako entitate publikoak oker ez banago. Eta, lehen eman ditudan zifrak 2019koak ziren, baina hor, kontratu pixka bat gehiago zeuden, organismo autonomo eta bestelako entitate publikoetakoak, administrazio orokorrarenak baino. Beraz, uste dugu, hoiek ere sartu barko liratekela azterketan. Aipatu dituzu, zuek eman zenituzten gomendio hoiek, gero juntak ere bere egin zituenak, eta bukaeran esan dezu, todas esas cosas se vienen haciendo. Hombre, gure ustez ez. Gure ustez kontratazioaren sustatzaileak txosten justifikatibo bat egin beharko luke, frakzionamendua ez dela egiten erakutsiz, eta okerrez bagaude ez da egiten, sustatzaileak 3 eskaintza ezberdin eskatu beharko lituzke, eta ez da egiten, egiaztatu eta erakutsi beharko luke esleipendunaren gaitasun teknikoa, eta ez da egiten, justifikatu beharko luke esleipenduna hoberena dela kalitate prezio erlazioari dagokionez, eta ez da egiten, noski ez direlako eskatzen 3 oferta horiek, eta azkenik, eta zuk aipatu duzu, eta uste dugu garrantzitsuena dela, eta ez da egiten, administrazioaren organo ezberdinek ondo planifikatu beharko lituzkete jarduerak, epe ertain batera, zuk esan duzu. Horrela, aurretik ezagutuz beharrak, kontratuak ohiko bideetatik egiteko lehiaketa publikoen bidez. Modu horretan, kontratu txikien kopurua txikituko litzateke. Bi kasu zehatz aipatuko ditugu, duela gutxikoak erakusten dutenak Jaurlaritzaren kontratazio txikiak ez diola kasu handirik egiten kontrol ekonomikoko bulegoaren gomendio hauei, gure ustez, eta ondorioz 2017ko sektore publikoko kontratazioaren legeari. Lehen kasua, Iñaki Arriolak gidatzen duen lurralde plangintza, etxebizitza eta garraio sailaren komunikazioarena da. Eta bigarrena, hainbat sailetako kontratu batzuk, helburu berdina edo oso antzekoa izan dutenak, Europar funtsak eskatzeko zerrenda osatzea. Az gaitezen Arriola sailburuaren sailaren komunikazioaren kasuarekin. 2021ko urtarrilean, lurralde plangintza, etxebizitza eta garraio sailak kontratu txiki bat esleitu zion 4 barras komunikazio enpresari, 14.989 euroren truke, zifra ere muga legaletik euro bat gutxiago izatea ere nahiko adierazgarria da, sare sozialetan kontu instituzionalak kudeatzeko. Eta kontratua hartu ginen, zuek zeuek, kontrol ekonomikoko bulegoak atzera bota zuelako. Eta atzera bota zenuten, atzera bota zuen bulegoak, aurreko urtean kontratu berdina, enpresa berdinari ere egin ziolako Arriolak. Eta norbaitek pentsa dezake, kontratu hori atzera bota dela kontrol ekonomikoko bulegoaren ikuskaritzak ondo funtzionatu duelako. Alegia sistemak ondo funtzionatu duelako. Baina, aztertzen bada benetan ze gertatu den, egiaztatzen da gaia eskandalagarri xamarra dela. 4 barras enpresari 2017tik enkargatu zaiolako urtez urte Arriolaren sailaren sare sozialen kudeaketa. Lehen kontratua 2017koa noski legezkoa da, baina 2018koa ja gure ustez etzen legezkoa. 2019koa etzen legezkoa eta 2020koa ere etzen legezkoa. Enpresa berdinari, gauza berdina egiteagatik, jarraian 4 aldiz kontratatu zaiolako eta 5. aldian hor bai hartu dezue zuek eskua. Alegia sistemak ondo funtzionatu du, baina 5. aldian kolatu egin zaizkizue, nolabait esateko, gure ustez, legez kanpoko 3 kontratu gutxienez, kasu horretan. Eta hori gutxi balitz, enpresa berdinak, 4 barrasek eta Olmediak berdina direna, Arriolaren sailaren menpeko etxebizitza behatokiaren sare sozialak ere kudeatzeko
Kontratu txikiak eraman ditu 2017an, 2018an, 2019an eta 2020an. Berriz ere, enpresa berdina, bi izen ezberdinekin, lan berdina egiteko 4 kontratu jarraian irabazten. Aurretik aipatu ditugun 4 kontratu ez gain. Lan bat, gainera, etxebizitza behatokiaren sare sozialak kudeatzea gure ustez lasai asko egon zitekeen aurreko lanaren barruan. Beraz, guztira esandako 8 kontratu horietan, 4 Solmediak eraman ditu 145.000 euro baino gehiago, inolako lehiaketa publikorik gabe. Eta gure ustez, hainbat kasutan, esan dudan bezala, legez kanpo. Eta nola atzera bota zaion Arriolaren sailari 9. kontratu bat esleitzea enpresa berdinari, zer egin du Arriolak? Sailaren barruko arkitektura zuzendaritzaren komunikazioaren kudeaketa esleitu, duela egun batzuk, Seikaz Gabinete 6 enpresari. Enpresa bat, kontratu horrekin, gutxienez, 6 kontratu eraman dituena zuzendaritza berdinean. Azken 4 urteotan. Jarduera ezberdinen komunikazioa kudeatzeagatik. Guztira, 110.000 euro baino gehiago batzen dutenak. Inolako lehiaketa publikorik gabe. Legez kanpokoak dira? Kasu honetan ez dago hain argi. Kontratuen objektua ezberdina delako. Edo pixkat ezberdina. Baina argi dago enpresa horri oso ondo doakiola Arriola sailburuarekin. Eta argi dago, Arriola sailburuak hobeto planifikatu lezakeela bere komunikazioa kontratu txiki gutxiago eta lehiaketa publiko eta garden gehiago ateraz. Beraz, galderak Loza jaunarentzat argiak dira. Nola kolatu ote zaizkion kontrol ekonomikoko bulegoari kontratu hauek, batzuk etikaren eta plangintzaren egokiaren aurkakoak, eta beste batzuk zuzenean gure ustez legearen aurkakoak, eta ea zer egingo duen Loza jaunak gertatutakoaren aurrean. Eta praktika txarreko bigarren kasu bat ere aipatuko dut lehen esan bezala, Europar funtsak eskatzeko zerrendarekin lotuta. Alegia oso gauza zehatz batekin lotuta. Eta hor, gure ustez plangintza eza, handia izaten ari da. Oraingoz, okerez bagaude, 7 kontratu txiki jada egin direlako zerrenda hori osatzeko. Batzen dutenak 77.000 euro. Inolako lehiaketa publikorik gabe. Eta 7 kontratu horietatik, nahiko deigarriak iruditu zaizkigu 3 kontratu, objektua nahiko antzerakoa delako. Lehenengoa, lehendakaritzak esleitu zion PricewaterhouseCoopers enpresari 2008 uztailean, aholkatzeko hazkunde iraunkorreko euskal estrategia nola moldatu Europar Batasuneko Next Generation funtsera. Bigarrena, Esprik esleitu dio PricewaterhouseCoopers enpresa berdinari 2008ko irailean, Europar Batasuneko Next Generation proiektuak identifikatzeko, eta hirugarrena, ekonomia eta ogasun sailak esleitu zion IKEI enpresari. Azaroan, Euskadi Next programa egiteko. Berriz ere, uste dugu plangintza eza nabaria egon dela gutxienez 3 kontratu hauek, gure ustez atera behar zirelako lehiaketa publiko eta garden batean. Eta gainera uste dugu zantzuak daudela esateko PricewaterhouseCoopersi egindako 2 kontratu horiek eskutatu dezaketela legez kontrako kontratu frakzionamendua. Egia da organo esleitzailea ezberdina dirudiela. Lehen kontratuan lehendakaritzak sustatutakoa denez Eusko Jaurlaritza da, eta bigarrenean Espri denez enpresen garapenerako Euskal Agentzia. Baina uste dugu lege iruzur baten aurrean egon gaitezkela Espriren kapitalaren 100% Jaurlaritzarena delako. Beraz, jakin nahiko genuke Javier Lozaren iritzia gertaera hauen aurrean, eta berriz ere ea zer egingo duen kontrol ekonomikoko bulegoak.